kaixo, gu gara elkartenet eskuntza elkartea. Elkartenet eskuntza elkartea irabazi asmorik gabeko elkartea da, baina lanpostua sortzeko asmoarekin sortuta. Hasierako helburua eskuntza elkarteak eta merkataritza suspertzeko proiektuak aurrera eramatea da, software librearen bidez diseinutako tresnekin oinarrituta, eta horrez gain, eten digitalen aurka lan egiteko eta ekonomia zirkularreko dinamikak bultzatzeko. Gaur egun, elkartearen proiektu nagusiena Kimu Digitalak da. Kimu Digitalak da, aurrezkuntzako bigarren zikloan eta lehen hezkuntzako lehenengo zikloan IKT-ak sartzeko proposamena. Software librean garatutako aplikazioen bidez, baita ekonomia zirkularraren oinarritutako giza baloreak ere. Berrerabilera, ingurumenikiko errespetua. Aplikazio didaktiko guztien euskarria Txiki Linux aurren sistema eragilea da. Jakin badakigu gure semearabek, gure ikasleek txikitatik eskuratzen dituztela baliabide digitalak, batzuetan lau urtetik hasita. Telefonuak, tabletak. Lehenengo harremana familia eremuan gertatzen da, modu ludikoan eta batez ere gainberatze egokirik gabe eta ikastetxetan aldez aurreko prestakuntzarik jaso gabe. Gure helburua da lehenengo harremana eta prestakuntza eskola eremuan ematea eta gailu digitalak informazio eta ezagutza eskuratzeko modu gisa onartzea. Teknologiarako konpetentzia lehen hezkuntzako lehen ziklotik landuz, gailu digitalekin moldatzeko oinarrizko trebetasuna garatuko dituzte. Klik simplea, klik bikoitza, arrazoita askatu, zaguaren erabilera. Gainera gure ikaslei berrerabilpenaren kontzeptua irakasten diegu. Gure ordenagailuak esaten diegu ikaslei gure ordenagailuak ez direla zaharrak, txikiak direla. Txikiak direla, jantziak bezala, eta gure anai arrebe handiei txikiak geratzen zaizkien jantziak bezala, ordenagailu txiki hauek guretzat guztiz aproposak dira, gure neurrikoak direlako. Bueno, elkartenetan proiekturik nagusina, 5 eta 9 urte bitarteko ikaslei zerbitzua emateko ekipo informatikoak berrerabiltzeaz datza. Gaur egun, Txiki Linux sistema eragileak euskarazko hezkuntza softwareen bilduma bat eskaintzen du Eusko Jaurlaritzaren Heziberri 2020 planean deskribatutako gaitasunak lantzeko. Txiki Linux prestauta dau, ikasgelan lan egin ahal izateko internetera konektatuta egon beharri gabe. Bueno, guretza sari hau 2019-tik egiten ari garen lanaren aintzatespena izan da, bizi dugun osasun egoerak ekarri dugun guztiarekin. Eta urrats batetik jaso dugun laguntza funtsezko izan da guretzat, batez ere Arrobia ikastolaren lehen momentuko inplikazioagatik eta dinamizatzaileren orientazioagatik eta laguntzagatik. Beraz, eskerrik asko Xabi, Fernando eta Arrobia ikastola. Eta eskerrik asko bebai Lakaizari eman diegun sariagatik.